Hezkuntzako bide hezkuntzako programaren barruan erditik zehar ibili gara. Eskolara nola joaten garen ere aztertu dugu eta honez joateko aurkitzen ditugun oztopoak ezagutu ditugu. Ikastetxeek iktuan ibili gara soinuak sailkatuz, gustukoak eta desatseginak. Lehen hezkuntzako lehenengo zikloan zarata eta soinua bereizten ikasi dugu. Bide batez gure inguruan ohikoenak zein diren eta non ematen diren aztertuz. Bigarren zikloan herri osasuntsu baten ezaugarriak ezagutu ditugu eta ondoren gure inguruko arazoak identifikatu. Zarata, trafikoa, airearen kutsadura eta abar. Gure gizartea zaratatsua dela ezin uka genezake. Baina beti horrela izan al da? Ez da beti horrela izan. Aiton Amonei galdetaldi bat egin diogu zarataren inguruan. Hirugarren zikloko ikasleek kalera atera gara informazioa jasotzera. Herritarrek zeresan handia baitute gai honen inguruan. Kalean neurketa kuantitatiboak egin ditugu zonbaituak erabiliz eta herriko mapak guztoko aztertu dugu. Bederatzi bateko taldeak trafikoa eta zarataren arteko erlazioa aztertu dugu. Gainera, zarataren maila ezberdinek ondasunean sortu ditzaketen kalteak ezagutu ditugu. Herriko puntu ezberdinek zarata neurtu dugu termometroarekin. Unibertsitateko ikasleek trafikoa sortutako keak osasunean duen eragina aztertu dugu. Toki ezberdinetan, garajeetan, errepideetan, eragina jaso ditugu. Elektrizitate aztertu. Susmagarriarekin gure etxeetara heltzen den airearen kutsadura neurtu dugu. Eta bukatzeko filtrazioaren eragina ezagutu dugu inkesta bat egitez. Zerbitzarikoak kalera atera gara azkoitearen iritzia inkesta baten bitartez jasotzeko. Zaratari, osasun arazo eta trafiko arriskuei buruz. Zerbitzarikoek azkoitiko espazio publikoak aztertu ditugu, bere egoeren kalitatea baloratzeko. Bi ikastetxeen artean herriko kaleak banatu eta jasotako datuak Google Docsen bulkatu ditugu. Googlen